Ego Euskal Herriko egoera zatituaren aurrean, Ipar Euskal Herrian literatura, batez ere poesia, koherentzia handiagoz landua izan zen. Idazleek elkar gehiago ezagutzen zutelarik. Bi izan ziren, autoren arteko harremana sortu zuten faktoreak 19. mendean. Larresoroko apaiztegia eta Lore Jokoak. Bideo honetan, Larresoroko apaiztegiaz mintzatuko gara. Larresoroko eskola, hala deitzen dio Pierre Chagritonek, Kamusarri kanonigoak hasi zuen, poesia bukoliko eta eresi tankerakoak eginez. Kamusarriren obrak orain gutxi eman dira argitara. Kamusarrik eragin handia izan zuen Adema eta Elizanbururengan. Goietxe, alegien egile, eta Martin Iribarren, Euskaldunei buruzko lehen lan epikoa idatzi zuena, Hildo haren jarraitzaile dira. Martin Iribarrenek eskualdunak eman zuen argitara. Poema handi bat da, Euskaldunen eta haien ekintzen historiaren gaineko poema handia. Alegiak idazteko joera eta poema bukoliko ohiturazkoak egiteko joera, apaiztegi horretan ezitutako beste idazle batzuek ere jarraitu zituzten.